Axular 1556an jaio zen Urdazubin, Goi Nafarroan. Axular izen goitia bere jaiotetxearen izenetik datorkio. Bere benetako izena Pedro Agerre Azpilikueta da. Salamankan ikasi zituen batxilergoa eta teologia eta 1586an, 40 urte zituela, apaiz ordenatu zuten Tarbesen. 4 urte geroago, Sarako erretore egin zuten. Axularren hitzaldiek eta jakituriak sona handia izan zuten inguruetan. Bere lan bakarra, gero, 1653an argitara eman zuen. Aztetikari buruzko lana da. Bekatariaren onbideratzea bilatzen du. Axularrek onbideratze hori damuaren ondorenera uztea zein kaltegarria den esaten digu. Hitz batean esan da, alferkeriak dakartzan ondorio beltzak azpimarratzen ditu. Zein ontzi da hobea? Kostan dagoena ala itsasoan dabilena? Zein ur da hobea? Geldia ala lasterra? Zein burdina da hobea? Zokoan datzana ala erabiltzen dena? Dabilen harriari ez zaio goroldiorik lotzen. Urrirakinean ez da eulia pausatzen. Ardurako arropari ez zaio zerrenik egiten. Zuhaitz betakorra ez du neorke bakitzen. Sarasola izan zen Axularren barrokismoaz mintzatu zen lehenetarikoa. Honela zioen. Asko hitz egiten da Axularren hitz oparotasunaz, baina ez da inoiz aipatu ugaritasun horrek daukan funtziorik. Hitz oparotasun edo hobeto esan da barrokismo hori erabiltzen da halako moldez, non erraz iristen baitzaigu eta ulergarria egiten baita, eta aldi berean, haren prosari erritmo benetan sasoitsua ematen baitio. Baina kalte guztien gaineko kaltea, alferkeriatik heldu den handiena, zein arraiola erran baitut nik, orainokoan errandudan guztia da luzamendua, gerorik gerora ibiltzea. Zeren nagi alferrak ez du behin ere erraten egun. Beti bihar, beti gero, beti luzamendu. Alfertasuna da gero guztien iturburua, zimendua eta ama. Egiteko guztiak egunetik biharrera, presentetik etorkizunera eta gerotik gerora luzatzen dituena. Eta ama honen alaba hau, nagusitasunetik eta alferkeriatik sortzen den gero hau da gure galgarria, gure izurria, eta egundainotik gure etxaideabruak gure engainatzeko ediren ahal duen biderik eta arterik hoberena, finena eta seguruena. Baina barrokismoa jarrera intelektual eta moral baten isla baino ez da. Gero aztetika liburua da. Ez da goi mailako mistika liburuen antzekoa. Kultura pixka bat duen herriko jendeari begira eginikoa baizik. Garaiko teologia eta ikusmoldearen ispilu da, horrek dakartzan mugekin. Baina maliziarik edo engainamendurik ahal zitekeenez, gogora ere gabe errantzioen deblauki erregek, baietz, deusetan ere dudatu gabe. Eta are berak lehenik agur egin zion. Berak bere eskuz koroa buruan ipini zion, eta manatu zuen biziaren penan. Hurrengo bortzegunetan, Semiramis hark manatzen zuen guztia egin zedila. Eta hain aintzina iragantzen egitekoa,
non ikusi zuenean emazte gaixoak, nola zen obeditua, manatu baitzuen errege berari burua edeki ziezaiotela. Eta nik ez dakit nola hartu zuen erregek egitekoa, baina berehala manua kunplitu zen, eta trufan, burlan, burua edeki zioten. Eta gelditu zen Semiramis errege eta erregina, eta errege itxua, bere bizia eta erresuma galdurik, desorezki finitua. Ikus ezazu zer egiten duen emazteak, eta emaztetako amodio desordenatuak nola gizona itxutzen duen. Nola zer ari den ez dakiela, mila erokeria egiten duela, eta bere buruaren jaun eta jabe ez dela ipintzen duen.